Landara tarte barri baten gauz, aste hontako tarte honetan biolur inguruan ingo du berba, zehazki biolurrek martxan jarri duen proiektu berri baten inguruan, Amilubi proiektua da hori, eta hortarako zestoara etorri gara izan be, Amilubi zestoako ia eta auzuan kokaketan dan auzoa da, eta proiektuan inguruan berbaiteko biolurreko kidiekin lotu dugu hitzordua. Han Herribas eta Iñaki Etxebeste. Egunon. Kaixo. Esan dut, Amilubi proiektuan inguruan hitz egitera etorri garela zestoara, Amilubira zehazki, bertan kokaketan dalako zuen proiektu hau, baina zer da? Zer da Amilubi proiektua? Zuk esan bezala, Amilubi biolurrek aurten martxan jarri dagoen proiektu bat, lanketa luze baten ostean, eta biolurre nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen duen elkarte bat da. Herritar eta eragile eta baserri eta ekoizlei osatuta. Eta 30 urte ostean, eta lehen sektoreak duen beharri erantzun bat emateko aukera ikusi gauen hemen bertan, Amilubin, Iraetan. Eta ze da Amilubi, ez? Zeda, gu zelaiz biolurkide bezala eta oso kontuetara elkartuta, hemen bateratzen diez lehen sektoreko bi esparru, ez? Henik elikagaiak sortzeko eta lehen gaiak sortzeko bi eremu. Eta gainera leku baten, segurazki Gipuzkoa mailan eta orokorrian Euskal Herria Atlantikoan oso gutxi geratzen dianak, ez? Eta asko hemen meandro batzun onduan dazen lurrak, elikagaiak ekoizteko ez dau lurro biaurik, 25 hektarea jarraixen bebai, industrializatzeko arriskuan. Ze hori injo, bez? Orokorrian bideratu ditugu ekoizpenera bideratuta gonberko lirakezen lurrak industriara. Eta gabezi hori pixkat geratzera, ero bintzat beste erakusleio bat bilakatzera. Zeatik aukeratu duzu? Amilubi justo kokatzen da Urulaibaiko meandro naturalean barruan. Iñakik esan duen bezala, berez Amilubi baserria hiru etxebizitzako baserri bat zan, eta bera dauke guk eskuratu gure gauen zatia 4 hektaria nekazal lur eta 5 hektaria basoz osatuta dago. Eta gati da berezia, lur honek meandroko lurrak izatea, gure hau esanez, agroekologikoki oso berezia diaz ekoizteko, oso balio agroekologiko handia dute. Gainera, oin krisi klimatiko honekin dauken arazoetariko bat izango da uraren falta, eta hemen daukeu ibaia bertan, iturri naturalak menditik datozenak, eta horrek egiten dau lurra oso berezia izan. Hori da. Gainera lauta dan izen da, dauken aukera lantzeko eta lurra ez galtzeko eta bilakatzen dau, meandroak berak lur oso aberatsa ematen baldin badau, lautadak eraiten dauna da lan iteko baldintza oso onak. Oso egokiak. Proiektuan helburu nagusiak, zintzu dira, ze gabezia aurkitu zuzue proiektu hau martxan jarrikura izateko? Azkenengo ez dakit, 50 urtetan joanga galtzen gure elikagaiak ekoizteko ohitura, ero zelabait, ez dakit zen lan horrek. Eta gainera, hori bakarrik ez, bere horretan elikagaiak, konsumitzen gabitzen elikagaiak, ez da oso modu egokizan ekoizten. Eta ikuspuntu agroekologia aipatzen da askotan, ikuspuntu horretatik erakusleio bilakatzea da Amilubi, hemen ez bakarrik elikagai horrek bertan sortzeko, baizik eta eredu ahal eta osasuntsuenean danondako, ekosistema berandako eta pertsonondako. Eta horretaz gain, pentsatzen dut lehen sektoreko errelebo falta horri erantzun emutia be izango dela, zegoen zuek topaien duzuen helburu horretako bat. Ontsi bertan Euskal Herri mailan populazioaren 1% bakarrik egiten du lan lehenengo sektorean, eta bataz beteko edade media 57 urte da. Orduen, datu danak esaten dago, urroko 10 urteetan erdi baino gehiago jubilatuko dela. Eta biolurretik ikusten duguna da, askotan jentia ez dagoela gura lehenengo sektorera dedikau,
askotan ez dielako Baldintza duinak. Orduen zentzu horretan proiektua bai gure dau hori landu, eta behintzat hemen hasi ointasun batez lan egiten, eta gero hori zabaldu ahal izatea Euskal Herriko beste hori da. Bueno, gure Bizkarrian daku biolurrek erosi gura dauen baserrixa, proiektuan parte, Amilubi proiektuan parte dan baserrixa, eta gurekin dau Maider Zubikarai biolurkidea, Maider. Kaixo. Bueno, lehenengo eta behin, biolurretik eta Amilubi proiektuen barruan zein ekimen eruango itxuz aurrera eremu. Bueno, azkenan, lehenengo Amilubiko proiektuaren ekimena da lurra babestea kolektiboan, ondasun bezala, eta guztien artean, da badauka ondasun kolektibo izateko izaera hori, eta gero Amilubiko talde eragile bat dago martxan, eta bertan daude azpitaldeak, eta azpitalde horietako bat da proiektuena, ez? Eta hor lantzen ari gera, hemen zer badaukagu proiektuen mapa bat, ez? Baina, lehen asmoa da, jauda berrian hemen elikagaiak sortzen hastea, eta biolurreko lantaldeen beharrei erantzutetik hastea, ez? Baina gero badago honek logistikagune bat izateko ambizio badauka, instalatu nahi duen entzat ere bai, lurra usteko aukera eta bertan instalatzeko aukera, elikagaiak sortzeko noski, baina hezkuntza sentsibilizazioa badago olako, ez? Proiektu asko izateko aukerak badaude, eta proiektuen lantaldea da lantzen hori basoa ere bai badaukagu, RS-ekin ere bai landu alduguna, eta helburua da arnasgune agroekologiko bat izatea hau, ez? Bai, esan dut hemen Amiluiko baserri parean gauzela, izan bez hauek 380.000 euron biharrian zauzei, hemen ingura dozuen lan horrek aurrera eruan alizateko. Zertarako gura dutxuzue 380.000 euro horrik, eta zela jarri geure aletxo hori, zeuek helburu hori lortu alizateko. Jarri dugu helmuga hori, zen nahi dugu lehenengo fase honetan, pixka bat kolektibotik, herritik eta ekarpena jasotzea, laguntzea, bisibilizatzea ere bai sektore importantea da, eta 350.000 euro da baserria bera erosteko, ez baserria gehi lurrak, eta 50.000 euro gehitu diogu, ze pixka bat lehen obra txiki batzuk egiteko eta baserria proiektuan egoki jartzeko, eta hortarako jarritugu 380.000 euroko helburuak. Gero nola, aigera pixka proiektu hau biolurrek aida egiten, biolurre proiektu bat da, baina ez gu bakarrik, saretu nahi dugu hori herritarrekin, eragile pila batekin, eragile pila bat batu dira bide honetan, bere ekarpen ekonomikoa eta bestelako laguntzak egiteko, eta oain martxan ipini duguna da alde batetikan COP57 fundazioarekin itxurapiko eroko frondi bat abiatu dugu, eta horrekarpen ekonomikoak egin laizke, baina gero beste bide bat kooperatiben irabazien euneko 10%, arlo sozialera ero bideratu behar dute, orduan egera kooperatiba askokin harremanetan jartzen proiektua babesteko eta euren aletxua jartzeko, norbanakoak, eragileak, itxulapikoa daukagu eta baita ere bai laguntzak deitu dugunak, ez? Orduan eskuartean daukagu hemen, falta dira beste zeramizkasko plater batzuk eta orduan laguntzaren truke, paritxo bat, ez? Ekarpenak egiteko eta esan ere bai ez dela bakarrik ekarpen ekonomikoa, ez? Baita ere bai bakoitzak daukanetikan, ezagutzatikan jaso ditugu laguntza mota ezberdinak, adibidez, arkitekto batzu, beraien ezagutza Amilubira eskaintzeko ero hortikan. Esan geke Amilubi aurrera pausoak emuten da bilela, biolurra Amilubi proiektuen aurrera pausoak emuten da bilela, baina zer gehiago egin beharko litzake sektoriai buelta emuteko edo Amilubi proiektuai bultzada hori emuteko? Segurazki gauza asko egin laizke eta ez da gauza erreza ere, bai. Biolurrek aurten 30 urte egin ditu, bere oindala 30 urte ere bai, hartu zen bide bat, igual produktibismoa, iraultza berde aldeitu zen, biolurrek sortu zen beste norabide baten, agroekologiaren norabidean eta pixat Europara bituta, oain 30 urte gerago, beste pauso bat eman nahi dugu proiektu honekin,
gure txikitasunetik ambizio handiekin ere bai, hau, eta segurazki gauza asko egin naizketa, ez da erreza. Eta nik uste danon elkarlana eta beharrezkoa izango da, baina bai igual, importantea da, azkenean sektoreari bultzada emateko, lehenengo gauza, agenda politiko guztietan lehen lerroan egon behar duen gauza bat da, ez? Eta lehentasuna eduki behar duna, eta gero tokian toki gauza ezberdinak nahi dira. Bergaran elikadura maitikan gauza asko egiten nahi dira, beste herri batzutan ere bai, eta baina bai da ere bai, igual, sektorea duintzeko baliabideak ipintzea, ez? Errekonozimendu sozial bat eskaintzea, beste lanbide batzuk daukatena, lehen elementuak eskuratzea lurra eta gauza asko sosaiak dira, eta hori ere bai, bada korapilo handi bat, Amilubik horreri erantzun nahi dio, eta kolektibotik erantzutea oso importantea da, eta herritarren sostengua eukitzea, ez? Eta gero, azkenean sektoreak, guk agroekologia jartzen dugu erdigunean, eta agroekologiak egiten dituen balio positibo guzti hori danak gizarteari nolabait erakusteaz gain ordaintzea, ez? Osea, horrek, ekosistemaren zaintza horretan, eta publikotik asko egin laike, baina nik uste dut danon lana izan beharko da, baina ekartzea lehen lerrora hori oso importantea da agenda guztietan. Oso ondo Maider, hola.